Gertutasuna, informazioa, entretenimendua, anitza, kalitatezkoa, erakargarria, zirrarak, emozioak, batzen gaituzten emozioak.
Ikusle maiteok, jaun Andreak, Gabon, Gabon eta urte berri on. Urte berri on, bai, gure oso berri Euskal Telebista estudiotik. Urte hau aurreko baina hobea izan dedila zuretzat, zure senideentzat, zure lagun eta dizkideentzat, herri honetako seme-alabentzat eta munduko herri guztikoentzat. Kaixo, arratsaldeon danoi, arratsaldeon da ongi etorri. Eta eskerrik asko eta zorionak batez ere EITB-ko lantalde osoari. Eta nik esan beharko dut, alegia niretzako sorpresa bat eta plazerra handi bat dela gaur hemen emozioz betetako bilera honetan zuekin egotea. Badirudi 19 urte pasata gero berriro nire etxera edo nire bigarren etxera itzuli naizela. Eta hala da, Jose Maria Arratsaldeon, plazerra nirea, eta hemen bildu garen guztiona. Dibelaunadi desberdinen lekuko gara, baina azken finean, amets berak, emozio berak batzen gaitu, ikusentzunezko komunikabide sendo eta garrantzitsua egitearen amets horrek, emozio horrek. Urkullu lehendakari jauna, EITB-ko zuzendari nagusia aldekoa jauna, agintari, erakunde desberdinetako ordezkari, gonbidatu, lankide, lagun. Ongi etorriak izan zaitezte denak EITB-ren 40. urteurreneko ekitaldi berezi honetara. Ongi etorri eta eskerrik asko behin eta berriz. Eta gaur saio osoan zehar behin eta berriz azalduko dena emozioak batzen gaitu. Eta lelo uste dut polita dela. Ze urte guzti hauetako bilduma bat eginda eta emozioz betetako bilduma egin ere. Emozioak irudietan, emozioak ahotsetan, emozioak uinetan azkenean. Además de la voz y de la música, son muchas las imágenes que siguen latente en la retina de nuestros ojos. Son imágenes, son músicas que recordamos y que nos han marcado a cada uno de una manera, a cada uno quizás una sintonía, una imagen, una música, que componen al fin y al cabo pues la banda sonora de nuestras vidas y la banda sonora del grupo EITB. Hemen ikusi dituzuen irudiak, esate bateko, musikaren akordeak entzun ditugu Olatz Salvadorrekin eta Matin Zaldiazekin, baina hemen ikusi dituzuen irudiak, Helene Lizarralde eta Mari Jose Intxauspe, lehenengo irudiak ETB hasi zanean lehenengo irudiak izan zirenak. Eta, bueno, zuek ez dakizuen eta aukuña bezala sartuko dut. Hain zuzen, Helene, Xavier Zaldua, Amaia Lauzirika, Gasteizaldean ondo ezagutzen duzuena, eta Maribela Izarra eta abar, nire lantaldekoak izan ziren. Asteburuetako lantaldekoak, 83, 84 eta 85. Txaharrak izan balira ez ditu nahitatuko. Egiari zor, makina bat kontuari gara ikasten gaur Jose Marirekin, pasadizo ugari, esperientziaz jantzi gara, denbora tarte honetan, 4 hamarkada honetan, eta esperientzia hortaz baliatu gara hain zuzen. Ikusentzunezko komunikabide sendo eta garrantzitsua bilakatuz, ikusleen eta entzuleen erreferentzia izatera iritsiz, telebista bidez, irratiz eta internet bidez ere, euskeraz eta gazteleraz, ez dela gutxi. Begira, 72ko gauerdi hartan hasi zen ETB bat, eta nork esan behar zuen, honetara iritsi behar zuela. Gogoran dut, han Garaikoetxea lehendakari jaunarekin mezu batekin hasi zela emisioa, eta nik etxetik ikusi nuen, baina emozionatu ginen benetan. Azkenean ere, bagenuen gure telebista. Eta emozionatzekoa zen hori, zalantzarik gabe. Eta bestea beste, estatuko lehen telebista autonomikoa izan zen ETB. Pero todo no fue tan sencillo en el inicio, ya que previamente, además de que el Parlamento Vasco tuvo que aprobar por unanimidad la ley de creación de Euskal Irrati Telebista, había que formar también a profesionales en dicho sector. Efectivamente. Hain zuzen, Gasteizen lakua inguruan hasi zen ETB-ko lehen lantaldea, pixka bat ikasten da. Gero, Hamburgora joan ziren, Hamburgo estudiora joan ziren, lantegian trebatu, ikasi, ezitzera joan ziren. Eta norbaitek galdetu dit gaur, lantalde hartan
Hamburgora joan zen lantalde hartan handitzen, ez. Ni Loiolako herriratean 23 urte neramatzan, hemen Bilboko telebista batean beste 7 urte, eta ez nuen proiektu hartan utzi nahi, baina, bueno, amateño hemen ikusi duenak esango luke, hala ere, laster konbentzitu ninduten. Un gran reto formarse en esta profesión, pues dicho y hecho, la maquinaria se puso en marcha generando un grupo de profesionales y de talentos creativos a través de guionistas, de artistas, de directivas, de directivos, komunikazio profesional eta goi mailako talde batean bihurtuz. Horrela sortu zen, hasteko eta behin ETB bat, eta hortik gutxira sortu zen ETB bi. Bai, bueno, gu umeak, ETB-ko umeak izan ginen, zuek ETB-ko ilobak edo bilobak behar bada, baina zuek behin martxan jarritako proiektu bati aurrera egiten jakin duzue eta behonda izuela, suerte handia da hori. Eta ezin dugu ahaztu noski, irratia. Nuestra radio comenzaba su andadura, daba sus primeros pasos ese mismo año, pero antes incluso que la televisión, el 23 de noviembre de 1982, en Donostia. Primeramente en euskera y después, un poquito más tarde, en castellano, llegando hasta Vitoria-Gasteiz. Así comenzó su andadura Euskadi Irratia, Radio Euskadi y Radio Vitoria. Horrelaxe da. Hemen ikusi ditut, garai hartakoa, Jose Mario Termin da abarra hemen ikusi ditut, zeran ekitaldi hura hasi zutenak. Bueno, hasteko EITB guztiarena, bai telebistarena, bai irratiarena, informazioa izan zen, eta entretenimenduak, baina musika ere bai. Eta 1980ko udaberri egunean, Bilbon, Barrenean, inauguratu genuen Euskadi Gaztea. Euskaraz kate bat eta erdaraz gazteleraz beste kate bat, 80ean. Eta hori ere salto handia izan zen. Guk garai hartan Euskadi Gaztea izena eman genion, eta gaur egun Gaztea Irratia izenarekin darabiltzue. Eta egiten duen lana importantea da, ze gazte jendearen, musika entzun nahi duen gazte jendearen erreferente bihurtuta dago Gaztea Irratia. Eta hain gazte ez gera nontzako ere bai, nik askotan entzuten dut. Gazteak, izena bai, baina ez du adinik, ez da, Jose Mari, guztio biltzen gaitu azken finean. Gazteak etorkizuneko arrobia hain zuzen, cuánto hemos avanzado, aprendido, evolucionado en estos 40 años, en estas 4 décadas, 5 canales de televisión, 6 emisoras de radio, diversos modos de transmisión vía internet, online e incluso vía página web, oferta de televisión a la carta, diferentes aplicaciones móviles que podemos utilizar en cualquier momento, en cualquier sitio, apps eta guztiek handia egiten gaituzte eta bereziki eta azpimarragarria ere azten jarraitzen dugura oraindik gaur egun ere aurki primeran plataforma ere sortuko da. Asko ikasteko eta asko eskaintzeko. Gainera ezin dugu ahaztu Euskal Irrati Telebistak EITB taldeak euskararen normalizazioari eta zabalkundeari egin dion ekarpen handia. Hala uste dugu, euskaltzaindiak esan beza. Hala uste dugu. Bueno, erronka zaila izan da. Baina gauza nola diren, zuk esan dituzunean, zenbat kanal dauzkatzuen eta abar, esan duzunean, nik benetan enbidia sentitzen dut. Ez dakizue, 1986ko maiatzaren 31an, ETB bi martxan jarri genuenean, zer nolako iskanbila sortu zen. Prentzaren erdia gure kontra sartu zen, ilegala ginela. Politikoak ere asko gure kontra sartu ziren. Eta gainera, egun hartan, egun guztian, 3. solairuko terrazan, kamera bat jarrita eduki genuen, Santutxotik Guardia Zibila noiz helduko ote ziren. Eta ez ziren heldu. Eta guretzat frakaso bat izan zen. Baina, gaur egun karte horietan dauzkatzue, legalki, guk ez genuen legez horrela zeratzerik aurrera egiterik izan. Bueno, baina nik uste dut garaia dela ETB-ren etorkizunari eta aurrera begira egin behar denari zera bat, leio haundi bat irekitzeko garaia dela EITB-ko zuzendari nagusiari hitza emateko gure rolloaren ondoren ez da. Saiatu gara, laburpentxo bat egiten, baina EITB-ko zuzendari nagusiari emango diogu hitza jarraian, berak ondo baino beto egingo duelako. Aldekoa jauna, zeurea da hitza.
Lehendakaria, Eusko Legebiltzarreko burua, Nafarroako gobernuko presidente ordea, Eusko Jaurlaritzako sailburuak, Euskadiko aldun nagusiak, Espainiako gobernuaren ordezkaria, alkateak, EITB-ko administrazio kontseilu kideak, alderdi politikoetako ordezkariak eta Eusko Legebiltzarkideak, EITB-ko zuzendari nagusiak, Euskal Herriko, Deustu, Mondragon eta Nafarroako unibertsitateetako errektoreak, Euskaltzaindiko eta Eusko Ikaskuntzako presidenteak, Fortako idazkari nagusia, ekoiztetxe, komunikabideetako lagunak ere, bereziki EITB-ko lagunak, Euskal gizartearen, ekonomiaren, kulturaren eta kirolaren ordezkariak, etxe honetako Guggenheim Museoko zuzendaria, kultura eta hizkuntza politikako sailburua ere agurtu nahi dut, eskerrik asko gaur hemen gurekin EITB-rekin egoteagatik. Benetan eskerrik asko etortzeagatik. 40 urte betetzen ditugu, 1982ko maiatzaren 20an sortu ginen, Gernikako estatuaren onarpenaren ondorioz Euskadin hasi zen instituzionalizazio prozesuraren barruan. Gaur egun garena eraikitzen lagundu zuen prozesu horretan EITB izan zen lehenen artean Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Legebiltzarrak onartutako beste hainbat erakunde. Hala nola Ertzaintza eta Euskadikoko Orkestra Sinfonikoa. EITB-ren jarduna 1982an bertan hasi zen azaroan lehen irratsoiak eta abenduaren 31an Euskal Telebista Publikoaren lehen emanaldia. Une hartan, estatutuan, Telebizio Espainolaren telebista baino ez zegoen, irratiari dagokionez, eskaintza komertziala ere bazegoen eta Euskadi izan zen aintzidaria emisio publiko autonomikoetan. Gainera, gaztelania ez zen hizkuntza batean programazio oso eta erregular bat emititzen lehenak izan ginen. Euskaraz, bai irratian eta bai telebistan. Gaur egun, EITB Euskadiko komunikazio talde nagusia da. Bere zerbitzuak erkidegoko 2 hizkuntza ofizialetan eskaintzen ditu, euskaraz eta gaztelaniaz. Alegia, oratariko telebista tematikoa, nazioartekoa, irrati konbentzionala, irrati formula, podcasta eta internet. Euskaraz eta gaztelaniaz. Hori dela eta Europa eta munduan eskaintza elebiduna duen kasu bakarra da EITB taldea. EITB es una realidad en la comunidad autónoma vasca y también en la comunidad foral de Navarra y Iparralde, desde el respeto y el acuerdo, con el nexo común del euskera y la cultura y con el objetivo de ofrecer servicio público. EITB es un proyecto con alma, con corazón, con dedicación y profesionalidad. El mundo de los medios de comunicación en estos 40 años no se ha transformado ni una ni 2 veces, sino que ha sido una evolución constante de tecnología, nuevos soportes, nuevos medios y nuevas líneas de producto. EITB siempre ha sabido adaptarse y mantener su liderazgo. Ondarea maitatzea eraldatzeko. Benetan eta bihotzez uste dut gaur EITB zuzentzen dugunok jakitun egon behar dugula aurretik egin den lanaz. Eta lan hori guztia eskertu egin behar dugula. Josu Zubiaurrarekin hasita, inor ahaztu gabe. Andoni Areizaga, Josemari Gorerdo, gurekin daudela. Josu Ortuondo, Iñaki Zarraoa, Andoni Ortuzar, Alberto Zurio eta Maite Iturbe. Haien taldeei esker eta Eusko Jaurlaritzak eta Legebiltzarrak denbora guztian eman duten
babesari esker EITBek aurrera jarraitzen lortu du. Gaur egin EITBek etorkizunari begiratzen dio. Erakundeak, Jaurlaritzak eta Legebiltzarrak EITBrekiko konfiantza izaten jarraitzen dutelako. Eta zalantzarik gabe euskal gizartearen babesa duelako. Jakitun gara zein bete behar dugu euskararen, kulturaren, euskal frimaren eta zerbitzu publikoaren aurrean. Demokrazia, aniztasuna, egiazkotasuna, berdintasuna, askatasuna eta iraunkortasuna dira gure konpromisoak. Adierazpide guztietan gizarte aurreratu, nazioarteko ireki eta konprometitu baten isla izan behar dugu. Etorkizunari begiratze horretan galdera bat egin diogu geure buruari. Digitalizazioaren eta globalizazioaren aroan, zer esan nahi du izaera publikoko ikusentzunezko talde bat izateak? Europan kokatutako herrialde txiki batean, kultura propia eta hizkuntza gutxituta zaintzeko helburuarekin. Hauxe da euskal gizarteari eman nahi diogun erantzuna. Kontsumo eta hedabide digital berrien aurrean, euskal ikusentzunezkoen eta euskarazko edukien bermea izan behar dugula. Gure komunikabideak euskal gizartearentzako erreferentzia izanik informazioan eta zerbitzu publikoan. Gazteekin konektatuz, munduari euskal leihoa irekiz eta EITB proiektuaren iraunkortasuna bermatuz. EITB debe ser la garantía de contenidos audiovisuales y en euskera ante los nuevos consumos y plataformas digitales, con nuestros medios de comunicación como referentes para la sociedad vasca en información y servicio público, conectando con la juventud, siendo ventana vasca al mundo y garantizando la sostenibilidad del proyecto EITB. La supervivencia del euskera y nuestra cultura pasa por estar presente y con fuerza en la era digital. Ahí estará EITB, en el mundo de las plataformas y en el consumo digital de información y contenidos audiovisuales. Somos conscientes de nuestra responsabilidad con el ecosistema audiovisual, el cine, la cultura y el deporte vasco. Quizá el mayor de los retos de futuro será hacer frente al ritmo y la rapidez de las nuevas transformaciones a las que tenemos que hacer frente como país, como sociedad y como grupo audiovisual. EITB plataformen eta informazio eta ikusentzunezko eduki digitalen kontsumoan egongo da. Guk badakigu zein den gure erantzunkizuna. Bai euskaran, bai kulturan, bai ikusentzunezkoan, bai zineman, baita kirolan ere. Aldaketaren abiadurari aurre egiten izango da gure erronka nagusia. Argi daukagu, etorkizuna aliantzetan dago. Uste dut gaur hemen gaudenok EITB maite dugulako, babesten dugulako edo errespetatzen dugulako etorri garela eta eskerrik asko. Egon ziur, gaur egun txoria zaintzeko bete beharra dugunok gure arduraz jabetzen garela eta nik txoria nuen maite. Eskerrik asko, Aldekoa jauna EITBko zuzendari nagusia berak ondo azaldu du 40 urte hauetan. EITB etengabeko garapenean izan dela eta halako urte mugak badira, egindako lana emandako urratsa ispiluaren aurrean jarri eta batez ere etorkizunera begira ere jartzeko. Ze erronka daukazuen, behon daizuela. Eta erronka eta informazioa eta entretenimentuak ardatza izango dira zuen eginkizun guztian. Eta erronka handia daukazue. Eta esanak esan, EITBek egunero leiho handi bat zabaltzen dio euskal kulturari. Eta kulturari oro har. Beraz, helburua ondo dago.
La cultura es parte importante, esencial de nosotros, de nuestra forma de entender la vida y también de nuestra forma de entender la comunicación. Kulturak gizarte bezala haundi egiten gaitu. Eta gure herri txiki honetan, uste dut kulturalki haundiak garela. Euskal Herria kulturalki haundia da. Eta EITBek, hoeki, badu erantzukizun galanta zeregin horretan. Kulturari bultzada eman, aurrera segi eta horretan jarraitu. Kultura eta komunikazioa talde honentzat importanteak behar dute izan, biak elkarri esku eman da. Bain zuzen jarraian fusio edo elkarkidetasun horren lekuko izango gara, Euskadiko orkestra eta dantza uztartuko ditugulako. Erronka arriskutsua kaso baina zuen gustokoa izango delakoan gaude. Euskadiko orkestraren fanfarrea Andoni Aresti dantza taldearen koreografiarekin bat eginez, uztartuz, disfrutatu. Txalo bat, berentzat. Ederra, hori da, sasoia hori.
Eskerrik asko Euskadiko Orkestra eta Andoni Aresti dantza eskolari oro har eta dantzari batez ere. Honek lehenago esan dugu emozioak datozela saioan zehar eta hau ere emozio bat da. Ederra benetan, musika eta dantza uztartzen, etorkizuna josten EITB-ren etorkizuna, eta geroaldi honetan EITB-ek leio ederra ere zabaltzen die gure herriko artistei, komunikazio talde honek plaza ederra eskaintzen die artistei. Zuzendari nagusiak esan duenez, plaza bikain hori hor dago, eta plaza bikain horretan musikaz gainera, umoreak ere badu bere tokia, bere bazterra. Eta umorea erabiltzea importantea da. Bizitzan umorea beharrezkoa dugu. Eta orain datorren talde honek agertzen duena noiz nahi, nun nahi sartzen da. Eta zenolako herriak eta lagun xelebreak deskubritzen eta aurkitzen dizkiguten laster holtza gainean agurtuko ditugun bi artista hauek, bi lankide hauek, kontu kontari biltzen zaizkigu, bazterrak nahasten ere sarritan, hankaz gora jartzen toki guztiak eta esaerak dioen bezala herri txiki infernu handin. Hauek bai, xelebreak. Zuekin, Pagadi eta Zuaitz. Amendi eran bai. Hortxe. Iepa, eskerrik asko. Kaixo. Arratsaldeon, Pagadi ongi etorri. Bueno, atxaldeon ikusentzuleok. Ongi etorri gure museora. Bueno, hasi baino lehen aurkezpenak egingo ditugu, ni Zuaitz Gurrutxaga naiz. Ni ez. Hau Mikel Pagadi. Alaxe jartzen du karnetean eta sinistu egin behar. Bueno, adizkide, zertara etorri gaur? Zertara etorri garen? Bueno, EITB-ek 40 urte betetzen ditu, eta ospakizun hau aprobetxatu nahi genuke, EITB-ek 40 urte hauetan guretzat izan duen garrantzia hitz egiteko. 40 urte betetzea ez da gauza erreza, badakizue, pertsonak 40 urte betetzen ditugunean, ze egiten dugu, gimnasioera apuntatu edo deskapotable bat erosi edo bestela larun batetan gehiegi atera. Gero izaten da, 40 urte pasata, 3 egun oean pasatzen ditugula, baino ez. Hoi esaten nik entzun da, nik 32 dazkat. Bueno, lasai, EITB 40 urte hauetan guriztigu inolako krisirik ekarri dizkigunak oroitzapen onak izan dira, eta zuen baimenarekin eta laguntzarekin, pantalla hontan gure oroitzapen on horiek erakutsiko dizkizuegu. Ados? Lehena, ikusi dezagun. Dotakon adizkide, bai jauna, bueno, nire 1985an emititu zen lehen marrazki biziduna, euskaraz, ilusioa, Euskal Herriko umeak euskara sustatu genuen Euskal Irrati Telebistari esker, eta baita ere japonesa. Japonera, bai. Zergatik, izan zitelako Dotakon, geho Jarro Kapitaina, geho Doraemon, geho Dragoi Bola, eta nik uste Euskal Zaindiak urrengo sedea Kyoton irakeko duela. Sozio, eta japonesez ikasi ere ingen du. Egia, kantu hau japonesez zen. Bai, hau japonesez zen, gero euskaratu zuten, baino originala, primigenioa japonesez zen. Dotakon, oira, itzumeko, oira, jodmata gaizki. Goatzen naiz. Txaloan, eskerrik asko, japonesez bakarrik. Oida, mila esker. Bueno, eskerrik asko. Zeinek esan behar zidan, guan jeinen Dotakonen abestia japonesez kantatu behar nuela. Bueno, Sosio, jarraituko dugu rengo oroitzapenarekin. Bueno, Euskal Telebistari esker niretzat bintzat, oso garrantzitsuak eta jende askorentzat. Garrantzitsuak izan diren 3 pertsonai. Hauek. Gurion kontralari. Ipilia digu. Guazkotazen, guapoagoak gehiagako. Zue inbidia, alko jalenak, norda, zue baino itxusia. Zirri-mirri eta txiribiton. Bai, jauna, Zirri-mirri eta txiribiton. Mitikoak. Bai. Euskal Telebistako paiazo mitikoak eta ezagunak, eta bueno, Sozio, guk ere askotan haien papera egiten dugu pixkat, nik txirriren papera egiten dut, eta zuk mirriren papera. Alaxe da, bizkide, alaxe da, bai. Egia esan, asko zordiegu, eta eskarrak hemen diztugu hemendik, Iñaki Otagi, Xabier Otagi, Txema Vitoria, eta Peter Anzorenari. Eta egia esan, 3 pertsona hauek, nire musika zaletasunare areagotu zuten. Zure musika zaletasuna? Bai, jauna. Bai, jauna. Badakit mirrik txistua jotzen dula. Elitekoa da gaina. Esan nahi duzun mirriri esker txistua jotzen ikasi zen dula? Ez, regalatu zidaten bizikletari jartzeko txiribitonen bozina. Eta bilabanan ibiltzen itzen mak bozinarekin. Herriari lata emanez. En fin, Sozio, beste oroitzapen bat. Kusi ezaguna, dizkide. Bai.
Arratsaldeon, pelotazaleok, arratsaldeon, Elgetatik, gaur gainera ETV kantxan lanean dihardugunok, etxetik esan beharko genuke, gaurko hau ETV kantxa izeneko lehiaketaren finala baita, zuzenean eskaini behar dizueguna, eta... ETV kantxa, sozio. ETV kantxa dizkire, lagoita maikatik, adizkire, esan dezakegu ETV kantxa engantxa, haintetetan. Hala da, bueno, eta geroztik gure etxetan pilota partidok ikusteko aukera izan dugu telebistaz. Bai, jauna. Zet partiduna, gainera ze pilota partidunak, bat badukat gogoan, Tolosak, Josean Tolosak eta Retegi jokatu zuten finala. Ze finala, Oroitzen duzu? Oroitzeakin bakarrik eskuko mina jartzen zait. Goazan zezu, ez da? Denizeko arragindu. Bai, egia esan, Josean Tolosa hundiak esango luken bezala, ederki gatxika dizkide. Bueno, sozio. Bai, esaidazu. Ze saiok markatu gaitu gubiok gehien? Badakit, adinagatik ikustazue mesedez hemengo argazki hau. Aiba, dio. Ez. Superbat kluba. Superbat kluba, dizkide. Hau da, Superbat klubeko txartela. Txartela, bai jauna. Nik baneukan. Zu bazenean? Bai. Baita nik ere. Nik baneukan, da jaz daukat. Noiztik ez daukazu? Duela 2 astetatik. Ez adinagatik, ez flipatu. Gauza bat, hau kontatuko dena egia da. Goin dela gutxi jo nintzen kajerora, maskarilekin da liatu nintzen pixka bat, eta BBK-ko txartela sartu beharrian, kajeroan, hau sartu nun. La liada padre. Interventorio etorri izan, no sé qué. ¿Quién ha metido esto? No, yo tal. Pero si tú tienes 40 años. Bueno, anekdota astezina. Sozio, astezina den beste zerbait. Bai. Euskal Telebistan gehien iraunduen saioa. Badak izan dan. Euskal Telebistan gehien irauten duen saioa da, golfesta atletikek irabazten duenean. Sozio, bale, mesedez. Ez nahi sortasari. Bale. Telesail bat eta sari naiz, noski Goen Kale telesaiaz. Goen Kale, dagan kale. Ez da giro Goen Kale, lasanaiak bizkarturik daude. Goen Kalek oilategia dirudi. Goen Kale, sozio. 1984 urtean hasi zen Goen Kale, eta gerora Euskal Herriko aktore gehienak handik pasatu dira. Esan dezakegu Goen Kale izan dela Euskal aktoren kantera. Hau da, Euskal aktoren lezama edo zubieta. Eta lehenengo telesaila engantzatzen, nik uste, Euskal familiasko. Hori bai. Honek ere anekdota txiki badauko eta dizkide. Haure egia da, Donostiti pazientzen emilela duela urte batzuk, turiste batzuk esan ziaten, oye, ¿sabes por dónde queda Arralde? Y dije, Miramón, detrás del almacén. Sozio, espezialista zera zu jendean ilusioak zapuzen. Bai, alaxe da, bai. Karrik asko. Bueno, espezialista zarazu, eta beste espezialista batzuk ere aurkeztu nahi dizkizuegu, erakutsi, hauek... Rentxe gaude espezialistak. Zeren espezialistak? Eguraldiaren espezialistak. Importantea etxe honentzat. Eguraldia dizkide, ikusi. Josean Barrero ere bai. Denbora nola pasatzen den, Bai, txetxu. Bueno, zelan egin duen Euskal Telebistak egunero, 40 urtean eguraldiari buruz informazioa ematen. Andoni Aizpuru, Ana Urrutia, Urko Aristi, gure lankidea Zaragandara, musu handi bat, Julian Soleaga, eta bar. Gaina, hauek hitz egiteko asko eman dute. Hitz egiteko asko eman dute? Bai jauna, importantea diren gure lankideak, igorilekoak, zakizu, igogailu batea joaten zarenean, bizilagun batekin, konversazio dakazu. Hauei esker. Claro, imaginatu. Euskal Telebistaren eguraldi esker, segula etzaizu konversazio di falta. Beti dakazu zede sana igogailuan. Zebestara imaginatu, bizilagunarekin zuaz eta igogailuan konversazio hori gabe, pizka violento izaten da, Arrazoia. Beste gauza bat. Bai. Badakizu, ez dakit badakizuen, baserritarra naizela? Bai, ez dakit badakizuen itxuren gati, baina zuetz baserritarra da. Bai, eta are gehiago. Monagilo izan dakoa. Hori ere bai, baina baserria zaren nintzen, baserritarrei buruz. Egon da ero bada, Euskal Telebistan saio bat, baserritarroi lekua eman diguna. Saio hori, sozio, hau da. Sustraia saioak. Bai, jauna, musika dantza egiteko goga ematen du. Bai. Bueno, sustraia saioak baserritarroi gure tartea eskaini digu, eta kaletarrei gauzak erakutsi dizkie. Eta Luis Mari Bengoari esker, badakigu noiz den Araiako animalien azoka, eta baita ere porrua zenbatera dagoen ordiziko azokan. Eta sustraiari esker,
nire soziok eta nik, nire soziok eta ni ongi konpondu gara, zerriekin, ardiekin, behiekin. Eta badakigu, noiz landatzen den tomatea sustraigeri esker, Sanizirotik aurrera. Maiatzak 15-tik aurrera. Alaxe da, dizkide. Eta jakin dugu, badakigu, sasoiko tomatea oso ona dela, hori ere bai. Ondo preparatu eskero, bai. Bueno, tomatea preparatzea ez da zaila, sozio. Bueno, gu, ez, zatik ondo preparatuta gu gode tomatea bezala. Bakizu zergatik, Euskal Telebistak sukalde programa asko izan dituelako. Eta onak. Eta horrek pixkat ja kurtitzen du persona. Emixauka Gabriela. Hemen kantatu inberko, Andere, bai, kantatu inberko duzu ze, zetik musikik ez dago. Hemen txedukau. Txalondi bai, gure sukalderi hauei. Txalondi bai, gure sukaldei. Ala, zera dizkide. Kontatu. Sukaldeakin ze esperientzia. Bueno, nik nire lehenengo patata tortilla, Joseba Argina noi eskerre iruen, berari ikasita. Bai, nik beste gauzan bat egin, nik ikasi nituen guarrindongadak egiten Davide Jorgeri esker. Zer? Ikasi nituela guarrindongadak egiten Davide Jorgeri esker. Ze guarrindongadak? Ez, adizke, guarrindongadak zian bere sekzioa nahazten zitula nozila, txorizoarekin, eta horrelako gauza. Arrazoia. Ez gaizki pentsatu, adizke. Arrazoia. Bueno, nika esango izut, adibidez, Gabriela eta Anderri esker, hau da, abokado saioa ikusiz, lehengo astean, bisigu bat preparatu nuela. Eta zelan? Zitzaidan parrillan erre. Horregatik esan dezakegu telebistako jendeak esaten duen bezala, Euskal Irrati telebistak duela munduko parrillarik onena. Jesus. Por la espada, Sozia, a ver, entzun, oin bai, mesedez, erantzun. Zein da gubiok gehien markatu baituen saioa, Euskal Telebistan? Egia esaten nahi bazu pixka memoria eginaz, nahi gehien markatu didan saioa, izan da, Brinko la telesaila grabatu genuenean, Land Rover bat genuen, ateak gaizkirek eta kopetean kiston bretxa genuen. Haren, marka hemen daukat, ikusi? Ja, markatuta. Bai, enez hortazari. En fin, gai ez aldatuta, pelikulak. EITB-en, Euskal Telebistan pelikulak, sozio? Pelikulak, zeunak, Batez ere bakeroen pelikulak. Aitakin, aitonakin, western atxaldean, bai. Esan didate, John Wayne familiak bere Texasko rantxoan Euskal Telebistaren monolito bat egin duela. Zergatik? Hainbeste aldiz bota dituzte EITB-bian. John Wayneren pelikulak, royalty esker, Euskal Telebistari dedikatorian nahi dut. Bai, jauna. Bueno, sozio. Thank you to Basque Television. Pelikuletaz ari gerela filmetaz. Bai, nahi gehienan markatu ditena, persona bat izan da Euskal Telebistako zinemarena, hause. Hau da, Felix Linares, gure Jordi Hurtado. Hau da, Los Inmortales pelikulan bizirik gelditu zen bakarra. Egia esan, berak eman zidan inspirazioa herri txikirako. Horregatik esaten dut urte askorako. Linares bezala. Txalondi ba, Linares. Txalondi ba, Felizentzat. Bueno. Ondo. ETB bi, azari garela ETB bi, Euskal Telebista bi. Bada beste saio bat, edo bada... Nei gehien markatu naguna ETB-bin izan da, markatu naguna bai, esan gut, alako baten. Elkonkiseko frogek, markatu nagoen. Gogorrak dira, Gogorrak. Adibidez, froga honek edo froga edo, bueno, honek asko markatu nagoen. Zaki froga baden. Beldurra eta guztia ematen dit. Vamos a ver. Te vas al campamento. Te vas al campamento. Que le meto, me cago en Dios, Métalo. Pues usted no me toca a mí. Métalo. Cálmate. Que no me toca a mí. Te he pedido una cosa. A mí que no me toca a usted. Te he pedido una Que le paso la cosa. Te he yugular. pedido una cosa. ¿Qué? Te he pedido una cosa. No, a mí nada. Escúchame bien. No, nada. Escúchame bien. No. Voy a dar una vuelta a buscar los lazos. Escúchame bien. Toma por culo. Te atenderás a las consecuencias. ¡Toma por culo! Bai. Jose Luis Kortan momentu honek ni asko markatu ninduen, Bai, ia beste horire markatu du, emakilakin, Bueno, adizkidea, zu joango zinateke konkiseko... Ez, konkisera nintzake joango, ez dut maite gozea pasatzerik, ez dut maite. Bueno, ni egia esan, Euskal Telebistan inbeste sukalde programa ikusita, garea jonda pizkat efekto placebo egiten du, ez da igual? Egia esan, hola demorare azkarrago pasatuko litzateke. Demora, bai, asteak, egunak, hilabeteak... Asteak. Euskal Telebistako asterik garrantzitsuena? Astea? Txirrindularitzarena edo hauteskundena edo... Zein? Astea, bere izenak dio bezala. Baia semanita. Egia, tate. Bai jauna. ¿Pero qué te pasa? He tenido una pesadilla. Tú te convertías en un zombie. Pero oye, ¿se puede saber qué haces desnudo en mi cama? Ya están aquí. Bueno, hauek ere urte askotan ibili ziren Euskal Herriko aktualitate politikoa eta gizartari bueltak eman eta esketxe ederrak egiten sozio. Bai, eta baia semaiteri esker Euskal Herrian ume askok izena dute Antxon eta Maite. Hori ere bai. Programa oso onak benetan. Eskerrik asko adizkide.
Nola, eskerrik asko. Ez que ni baina semaitako gidoilaria izan nintzen da horretik. No viene a cuento, baina, bueno. Sozio, esan dugu ez genula autobomborik egingo. Ez genula autobomborik egingo. Baina, bueno, autobombo egiten hasi garenez, erantzu dezu, Juan Emerduta. Bai. Zuetan ze saiok, ze programak markatu gaitu? Bai, gubiok, bai hoxe. Bai hoxe, euskera ikasteko saioa, 84koa, dizkide, goatzezea, trompeta gotezutela, Sozio, gure saioa, gurea, zein da? Ba, beira, argazki badaukau premonitorio izan zena duela 6 urte, ikusi. Herritxikin museo hondi. Herritxikin inferno handi, Sozio. Bai jauna. Saio honek markatu gaitugu, 8 denboraldi, Sozio. Eskerrik asko gugen konfiantza jarri duten guztiei. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko benetan bihotzez. Danoi, eskerrik asko. En fin, eta amaitzeko, ez da autobomba egitegatik, baina Euskal Telebistari esker turismoa egin dugu 7 lurraldetan, 7 probintziotan. Bai, laizter Euskal Herriko eskuduari aldatu eta izango da 7ak 2. En fin, eta zutan izaio desentetan ibili gara, Sozio, baina batez ere Herritxiki inferno handik markatu gaitu alde batetik Euskal Herriko jende zoragarria ezagutu dugulako. Hori bai, eta jende zoragarri horrek beti gozaltzera gonbidatu gaituelako ere bai. Dana esan behar da. Eta gure inguruko herri ezagunak eta ezain ezagunak ezagutzeko aukera eman digulako. Bai, badakigu Euskal Herritxiki inferno handiri esker, badakigu ze herritan dauden menu del honenak, razio eta kroketa honenak, eta hori dena. En fin, bueno, amaitzera goaz, hauek izan dira gu gehien markatu gaituzten ETV-ko, Euskal Telebistako irudiak edo programak. Beste pila dauzko, baina hemen jende asko dago itzeriteko, danak behar dugu gure tartea, eta horregatik, beste bat. Nola amaituko dugu, Sozio? Gure saioa amaitzen dugun bezala, ez da? Esaera azar batek dio, telebista txiki, infernu handi. Telebista hau infernua bada, biba infernua, eta biba zuek. Eskerrik asko. Ila esker. Bueno, zer esango dugu, hau dira pajaroak. Hau da pareja. Baina, egia da, errepaso polita egin dute Euskal Telebistaren historian, Euskal Telebistaren produzioaren historian, hausnarketa oso polita egin dute, errepaso polita egin dute, eta badakigu zalantzari gabe, umorea ezinbestekoa dela bizitzeko, beraz berei eskerrak. Humorea oso garrantzitsua beharrezkoa ere esan dezakegu, eta zer esanik ez, bizitzea tokatu zaigun egoera honetan, ez da, pandemia eta osasun krisia medio are eta gehiago. 40 urte, 4 hamarkada, zenbat momentu hon, zenbat abentura, zenbat bizipen, profesionalanitz, horietako batzuk gaurko ekitaldi berezi honetan gurekin, 11 kontu, 11 pasadizo. Hemos cumplido 40 años convirtiéndonos en un grupo de comunicación plural, abierto, vanguardista y referente. Hoy hemos echado la vista atrás para recordar esos primeros pasos, para recordar cómo ha hecho andar este grupo, EITB, pero siempre con miras al futuro. Horixe egingo dugu ondoren ere. EITB-ren etorkizunari begira jarrita, gure emozioak alkartuko ditugu berriz ere, etorkizunari heldu eginda. Bideoa ikusiko dugu jarraian.
Beraz, hauxe da iragana, hauxe da oraina, eta hauxe da etorkizuna. Hauxe da etorkizuneko EITB taldea. Cercanía, profesionalidad, responsabilidad y veracidad. Así es el grupo EITB, respondiendo a la demanda de la sociedad vasca con una gran oferta audiovisual de información, divulgación y entretenimiento plural. Eusko Jaurlaritzaren eskuan edo eskuetan dagoen zerbitzu publikoa da EITB, beti ere Euskal Gizartearen zerbitzura. Eusko Jaurlaritzak EITB-rekin duen konpromisoa zein den jakingo dugu ondoren. Beraz, horretarako, Iñigo Urkullu jauna, zure txanda da orain. Eusko Legebiltzarburu Andrea, Nafarroako Legebiltzarburu jauna, eta zuek ordezkatzen dituzuen bai herritar eta baita gizatalde guztietako, baita herri agintari, herri ordezkari guztiok, EITB-ren zuzendari orokorra, zuzendari orokor oiak, EITB-ren arduradun eta kideok, jaun Andreok, arratsaldeon. Utzi dazue, beste zer baino lehen, duela 40 urteko ikus-entzule baten oroitzapenak gogora ekartzen. Ikus-entzunezko euskal edabiderik ez zegoen sasoi hartan EITB sortzea gauza handia izan zen. EITB aitzindari izan zen gauza askotan, eta gu guztiok ere aitzindariak izatera behartu gintuen. Gogoan dut, gure etxeko telatuan zer nolako komeriak izan genituen, 1982ko abenduaren 31an Euskal Telebistaren lehen emanaldia ikusteko. Gogoan dut, handik aurrera ere zenbat lan gure etxeko antenan Euskal Telebista ikusi ahal izateko, edo nola ibili ginen orduko irrati handi haietan gure irratiak nola sintonizatu asmatu ezinik. Lortu genuen, lehenik Euskadi irratia entzutea, handik gutxira Radio Euskadi, eta lasterrera Euskal Telebista. Urtebeteko epean EITB gure etxeetara sartu zen, eta gu konektatuta geratu ginen. Ordutik ona, maite dugun txoria gure etxeko kidea izan da. Hasierako aitzindaritza hura beti mantendu izan duzue eta horretan datza EITB-ren indarra. Aitzindaritza autogobernua berreskuratu aurretik euskaraz egindako komunikazioa edo Radio Euskadik erbestetik egindako ahaleginak aitortzeko. Aitzindaritza EITB erakundea eratzeko eta hilabete gutxi batzuetan lehen emankizunak eskaintzeko. Aitzindaritza mota guztietako saioak munduan zehar erosteko edo bertan ekoizteko. Euskadin ikusentzunezkoen industria berri bat sustatzeko. Aitzindaritza euskara saio guztietara ekartzeko. Aitzindaritza interneten bidez edo orain nahieran eta primeran zerbitzua eskaintzeko. Eta munduan bizi diren euskaldun guztiei EITB-ren txoria eramateko. Aitzindaritza izan da Euskal Irrati Telebistaren sena, gaur eskertzen eta aitortzen duguna. Azken 4 hamarkada hauetan, EITB irudikatu, martxan jarri, zuzendu eta ekoiztu duzuen arduradun eta profesional guztiei gure esker ona. EITB sortu, hazi, zabaldu eta indartu duzue. Horrekin batera, Euskadiren erakundetzean ere ekarpen izugarria egin duzue. Informazioaren eta entretenimenduaren bidez gure hizkuntza eta kultura, gure bizimodua eta nortasuna indartu duzue. Gure izaera eta bizimodua erakusten duten irudi eta soinuekin gure herriaren eta gizartearen ikusentzunezko ondare aberats bat sortu duzue.
Esta mañana he escuchado a uno de los profesionales que comenzó hace 40 años decir que eran muy conscientes de que EITB era un proyecto de país y que tuvieron que suplir la falta de medios con una gran ilusión. Hay mucho que recordar. Hoy muestro mi recuerdo a quienes en 1936, 1937 mejor, 1946, 1963 hicieron posible Radio Euskadi, por ejemplo. Hoy recuerdo a personas como las que ha mencionado José Mari, el lehendakari Carlos Garaikoetxea, pero también a Ramón Lavallen, a José Joaquín Azurza, a Josu Zubiaur, mencionado también, o a los Íñigo Aguirre y a las y los parlamentarios que llevaron adelante el proceso de ley de creación del ente de 1982, hoy hace 40 años. Es evidente que hoy la realidad en este aniversario es que EITB sigue siendo un proyecto de país y que tiene ilusión y medios para afrontar el futuro. Euskal erakundeen eta gizartearen eragile eta ispilu izan zarete. Askotarikoa da, egikaritu duzuen zerbitzu publikoa. EITB erakundea bezala indartuz, Euskadiren erakundetzea sendotu duzue, berrikuntza aplikatu eta berrikuntzaren aldeko espiritua barreiatu duzue, nazioartera zabaldu dituzue zuen emanaldiak eta nazioarteko berri ekarri diguzue, informazioaren erreferentzia bihurtu zarete, Euskara normalizatzeko ahalegin izugarria egin duzue eta Euskararen lurralde guztietara eraman duzue, kultura barreiatu duzue eta Euskal kulturgintza indartu duzue, gure herriaren egunerokotasuna jarraitu eta gure herriaren berri mundura zabaldu duzue, informazioa eta emozioak sortu dituzue horien bidez, gure herria, hizkuntza, kultura, nortasuna eta zena ontzen lagundu duzue. Emozioen bidez gehiago batu gaituzue. Gaur egun bataz beste, hiritar bakoitzak 40 minutu ematen du egunero EITB-ren edukiak jarraitzen, telebista, irrati edo interneten bidez. Marka handia da, eta gu guztio nahia da, geroz eta denpora gehiago irabaztea EITB-k gure etxeetan. Hori da etorkizuneko xedea. Gure nahia da, txoriak urte luzez jarraitzea egan, kantan eta dantzan gure herriaren nortasuna indartzen eta zabaltzen. Zorionak EITB eta urte askotarako. Eskerrik asko, lehendakari jauna, esan bezala, EITB taldea Euskal Irrati Telebista gure gizartearen ondarea da, ondare bizia eta zaindu beharreko ondarea hain zuzen. Lo que está claro es que EITB apuesta a favor de los nuevos talentos culturales de nuestro país, al igual que nosotros, hace 40 años. Muchos de ellos arriesgan y apuestan en sus carreras profesionales para llegar a ser referentes culturales y artísticos en nuestro país. Hoy queremos volver a invitar a este escenario a una artista que precisamente comenzó a desarrollar su vínculo con la música hace justo ahora 20 años. Fíjate, cuando EITB tenía unos 20 añitos. 20 añitos, hori da. Bueno, lehen akordeak hain zuzen, era autodidakta batean edo eman zituen poliki-poliki Olatz Salvadorrek. Eta gaur, behin da berriz, hemetxe datorkigu berriz ere Olatz, Matxin Zaldiasekin batean. Beraz, txalo batekin hartuko ditugu.
plazer bada, ez da horrelako ahots berezi bat entzutea. Emozionatu egiten du. Zoragarriak, zorionak Olatz, zorionak Matin. Eta ahotsaz ari gerala, EITB komunikazio taldea, gutxi baino gehiago, Euskal Herriko bazter guztietara iritsi da, eta gaur egunean erreferente da, seguru. En el futuro estamos seguras que seguirá siendo un grupo de comunicación referencial y líder. Hala bedi, 40 urte hauetan egindako lana eta ibilbidearen lako errepaso ahal dugun zabalen bat egin dugu, eta EITBek Euskal Gizartearekin duen konpromisoa eta lana behin eta berriz aipatu. Eta horren bestez, gaurko ekitaldi hau amaitu behar dugu, luzatzen ari gerata. Finalizamos este acto agradeciéndoles su presencia. Esperamos que hayan disfrutado. Nosotros creo que lo hemos hecho, Jose Mari. Eskerrik asko zuri ere, eta jakin badakizu gure bihotzean, EITB taldea etxe hau osatzen dugun guztion bihatzean, leku berezia daukazula. Hori entzuteak, zer esango dizut, emozionatzen hau. Egia esan, plazerra nerea izan da, zurekin saio konpartitzea, partitzea, eta kasu hauetan esaten da moduan, beste 40 urte gehiago egin ditzazuela, eta gauza bat, hau ez dago egioian, baina esan nahi dudana, 50. urte urna egiten duzutenean, gaitu mesedez. Eskerrik asko, Jose Mari, eskerrik asko guztioi, orain luntza duzue, segi dezazuela disfrutatzen, zorionak, eskerrik asko esan bezala, eta gaur hemen ekitaldi berezi honetan bizi izan dugun emozio honek, etorkizunean eta aurrerantzean ere izango dugun bide luze horrek batu gaitzala denok. Esandakoa, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko da noi.